9 urte joan eta gero Euskotren Ligara bueltatuta, inor gutxik esperotako emaitza batzen ari dira Zumaiako saregileak. Ez guk ez beste inok suposatzen dut ez bala esperogu laugarren postun nahiko egonkortute egoti, eta oso pozik etxen gazen lanaz estropadaro. Lehen kolpea Bilbon eman zuten aurreneko estropadan, aurreikuspen guztiak apurtu eta errekan 3. gelditu da. Geuri gehiago gustau itxasuite zaigu, baina orten errekako estropadatan ez da bati joatiko ondo gabil. Astebururen baten suertatu da, nahi baino eskaxago ibiltzea, baina azken estropadetan ohorezko txandan ikusi ditugu. Ikusten jungaz, igual behian egon baino, igual gora behire egon genkela. Sekretu handirik ez omen dago? Lana izan dela, ez du buru baja inungo momentun, danok alkarreaz alkar motibaga, entrenadoripe bai. 58 punturekin 5. 8. aldea daukate. Hurrengo estropadetara begira, lasaitasun puntu batekin lanarekin disfrutatzeko momentua iritsi zaie. Puntu horiek dana jateko nik ustez oso gaskin berrola eta bestik oso ondo. Beraz, helburuak beteta, ikusmira orain, non? Laugarren postu honi eustie, eta gero ja kontxa begira jarriko gara.